Niretzat modernoen astu egiten dezuena da. Eskerrik asko. Ez, egitan, esan nahi. Eta hizkuntza ez da gehiago muga bat. Hauxe Positivity ekimenaren 5. bideoak azaleratu nahi duen mezua. 4 protagonistak Donostian izan dira, euskaraz bizi eta lan egiteak eurentzat duen garrantzia azaltzeko. Euskara hizkuntza modernoa dela azaldu nahi izan dute, gaur egungo bizitzara ederki moldatzen dena. Hala, Barbara Goenagari interpretazioaren ateak ireki zizkion gure hizkuntzak. Euskaraz bizi izan dut nire bizitza, txikitatik, amaren hizkuntza euskara izan da, etxean euskaraz hitz egin dut, ikasi euskaraz egin dut, lanean euskaraz hasi nintzen. Euskal sorkuntza modan jarri dute eta horren adibide garbia da Kalakan taldea. Hori da uste dute gure erronka edo gure geroaren giltza, hori gure kultura modernitatera eraman. Euskara ez da esi, ez oztopo, ez da traba ere, mundurako leiho bat baizik. Esango nukena da, modan jarri behar dena euskaraz egiten den sorkuntza dela. Eta euskaraz egiten den sorkuntza da modan dagoena. Azkenean argi gelditu da euskara tresna ezin hobea dela punta-puntako edukiak sortzeko.